Bai, bai, bai. Baina nik uste dut gure alde humano hori ez dugula galdu behar. Hombre, klaro dago, zuzeneko bat egiten ari bazara, ezin zarela negarrez hasi. Baina zuk baduzu, zuk ikusi duzun hori azaltzeko beste ernaminta batzuk, negar egin gabe. Baina batzuetan, gertatu izan zait bai, eta nik uste dut hori polita dela, eta hori galtzen dudan momentuan ez dut gehiago kazetari izan nahi. Ze azkenean ez dut robot bat bilakatu nahi, ez dut izugarrizko injustizia bat ikusi eta ezer sentitu, ez dut hori gertatzerik nahi. Orduan, nik uste dut alde humano hori ez dugula baztertu behar eta ez dugula ezkutatu behar.